Terdi berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Zumaian gara, San Juanek irabazi du emakumeen lehia, Euskotren bandera, eta orain San Miguel Ligaren txandan, lehenik eta behingoz, ikus dezagun sailkapenak zer dioen. Hondarribiak 113 puntu ditu, 7 bandera irabazita, orain arteko 10 jardunalditan, bigarren Urdaibai, 110 puntu, 2 bandera, hirugarren Kaiku, laugarren Tiran, hor kokatu dira Galiziarrak, 5garren Orillo, 6garren San Juan bandera bat eta 78 puntu. Gero Astillero, Cabo, Zierbena, San Pedro, Portu eta Zumaia, etxekoak Zumaiarrak azkenak dira, baina azken 3 estropadetan Porturen aurretik elkatu dira. Eta zaila dute, baina aukeratxo bat badute. Eta patroien zelkapenean, Telmo deun ontziko patroia, Zumaiarra, Unai Osada lidertzan 9 puntu, Gorka Aranberrik 8, 7rekin, San Juan eta Kabokoak, Endika Perez eta Unai Oliden, txandak ebiltzen dira, eta Alfonso Díaz bestetik Kaboko patroia. Hauxe da patroien zelkapenak adierazten diguna, eta ikus dezagun orain kale sosketak zer eman duen txanda honi begira. Atzoko lau apalenak lanean, lehen kaletik Zumaia, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Portugalete, eta laugarrenetik Cabo da Cruz. Ea ba. Ontziak nahiko egoki eta bandera txuria gora. Bai. Erne. Hor dira, Portu atzeraka. Bai. Bidale dituzte lanera. Argi behirterari, Esko markatuko duta. Atzo ikusi genituen pasaian lehenbiziko luzean, ia eman deman luze osoan gaur kontrakoa. Gaur azkar samar asentatuko du garraunketa eta ritmo, bajuan edo azkar samar jarriko dira. Begira, beharra gaitik edo Portugalete eta Zumaia estropadaren buru hartu nahian. Hemen etxeko arraunariak Patxi Frantzesen mutilak, oizko 2 aldaketak eginda. Hori da, Estrigorreko 5garren tozan, Aitor Gorrotxategi sartu du, Badio laterata, eta Baborreko 3garrengoan, Iñaki Errazkin lehorrean da, Iñaki Larrañaga kontrankera pasatu. Eta gaur, Patxi Frantzesen agindua, gogorratera, hauza, estropada puskatzera edo dena delako. Buruak asko agintzen duelako. Esan beharrik ez dago. Keragarri. Oso posi dagoela mutil egin dio, Frantzesek. Seri joa langilea, lehialak, ezin dela gehiago eskatzen. Esanekoak direla dio, ez da gutxi. Bueno, hemen dugu Zierbena bigarren kaletik. Momentuz Zierbena eta Cabo, teorikoki indartsuenak direnak, atzetik eta ea ba. Zierbenari dagokionez, post aldaketa gaur. Post aldaketa Estrigorrean David Perez eta Asier Hernandez hartu dira, eta Baborrean Josu Elizondo espaldan, Álvaro Gallego eta Andoni Peña, sabe. Hemen Portugalete, esan beharrik ez dago nolako garantzia duen gaurko egunak baita ere Portugaleterentzat. Eta orain estropaderen buruan dira, segundo bat Zumaiari, gero Cabo eta Zierbena, eta aipa dezagun patroi aldaketa dugula gaurko honetan, Karpintero, Txopak. Hori da, gaur lehorrean geratu da, Mantzebon, esperientzia gehiago du, eskarmentu gehiago, Vicente Karpintero eta beste aldaketa bat egin du, Angel Gomez, Jonander Bayon, sartu du Anuar lehorrean utzita, aldaketa gutxi, Portun, Zumaian bezalaxe. Eta Cabo, Gustavo Vázquezen taldea, irregulartasunez, eta Galiziako txapeldun, joan zen astelenean Santiago egunean. Ea gaur, San Ignacio hori nolako estropada eskaintzen dioten, 3 aldaketa egin eta gero Ibon. 2 Estrigorrean, Ernesto Triñanez espaldan eta Ramon Blanco veteranoa 4garrengoan, eta Baborrean David Fernández, dantza pixka bat ere egin du. Eta Kabok irtera kaskarra eman du, baina hortxe da, estropada buru hartu nahian. Segundo batean, 4 traineruak. Eta Patxi Frantzesen azalpenak ekarriko ditugu orain pantailetara. Hauxe duzue, Zumaiarren entrenatzailea. La jornada la afrontamos como es mi equipo, valiente. Ya visteis que salimos valientes hasta donde llegamos y tengo un equipo muy valiente y que salen a por todas y es lo que vamos a hacer. Hoy lo mismo, salir a por todas y a ver si tenemos suerte y nos mantenemos bien en regata y a ver si acabamos bien. Lo demás, como me comentabas, la calle 1, pues la verdad es que en principio prefiero la 1 que la 3. Ahora veré un poquito el rebote que hay de Costa
pero bueno, en principio contentos con la calle. Kanpo kaldetik ez, garbi dago, etxeko entrenatzaileak hori adierazten duenean, Ibon. Bai, Kike Manterola ere, nesken entrenatzaile izan dago azken urteetan naharmen, korrontearekin eta nahi hau dela, lehenbizikoa bigarrengoa, eta orain markaketa handia, Zumaia eta Porturen artean. Nork estropada askotan lehenago hautsi, txirrendularitzan edo beste hainbat kiroletan gertatzen dena, arek eramaten baitu askotan. Haizea eta gezien bidez nondik eragiten dien untziei. Eta, bueno, 11 kilometro. Aizetxoa, nabarmentzon modukoa, bai. Dugun itxasoarekin, gauza gehiago nahazteko. Horren azten ditu bazterrak, haizeak askotan naiz eta itxasoa olio putzua bezala egon, horren azten ditu bazterrak. Zumaia eta Kabo, aurretik Portu, segundu batera Zierben abira. Goazen arraulariekin, goazen Telmo deunontzira. ¡Largo, sigo, guay! ¡Con esta! ¡Ay! ¡Ay! ¡Qué buena, qué buena! ¡Plus pa baliza! ¡Aurrenak! Aurrenak dio, Naiosak. Eta estriborrei, horreira ze bizutzate dagoen aurrean. Kanporakoan estriborrei, eskatuko diete patroiek. Barrurakoan baborrei. ¡Ay! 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 ¡Agar baliza! Nola bukatu, Ze oreka, segundu batean, Laurak. 1300 metro egin da gero. Eta Zierben eta Kabo ere, sartu egin dira, estropan. Tera kaskarra jota, argi, Zumaia bera aurretik, sartzen. Bost eta 13, bitosta Zumaiaren alde. Hortxe dira parea. Portuk palka txikiarekin doa. Eta, bueno, horrek eraginik ez du, baina ziabogetan, espaldi atzeragoan, ez du laguntzen, hori ere, batzutan palka jarri egin behar da, argi eta garri, baina aurrekoak eskarmentu asko ez baldin badu, ez da Angel Gomezen kasua, bizitza osatzen dolako, baina hori da. Bost eta 13 Zumaiak, maniobran, Portuk eta Zierbena, bost eta 14, Kabok bost eta 15, orain, Kabo estropadaren burua hartu nahi. ¡Nos vamos! ¡Nos vamos! Galiziako txapelduna dugu Kabo. Gustavo Vázquezek hitz egin ditut berarekin, besteak beste Espainiko txapelketari buruz galdetu diot, eta ezetz, ez direla etorriko. Beraz, San Miguel Ligako bi traineruak ez dira Kantabriara azalduko datorren asteburuan txapelketan parte hartzera. Eta hango estropada, Teresa Herrera da, han ospekeien duena, Galizialdean. Eta ez dela puntuagarria izango, baten nahi baldin badu etorri, eta Meirari begira daude danak, kalterik izan ez desan. Hor kontua da urtea etorri, Espainiko txapelketaren inguruan, beti berdin garela, besteak beste, diru laguntzarik ez dagoelako. Eta sari berezirik ere. Sari berezirik ez, eta hortik. Dani Vázquez, Cabo, buenos días. Buenos días. Dando referencias como siempre. Sí, estoy aquí colgado del pinganillo, como dicen. Justo hablaban mis compañeros sobre el Campeonato de España. De ninguna manera vais a venir, ¿verdad? Pues mira, son decisiones que aún no hemos hablado en el club, pero bueno, es posible que en esas fechas está pues la regata de allí de La Coruña, Teresa Herrera, que probablemente pues vayamos a participar en ella. Como es una regata abierta, se pueden participar, pues igual nos vamos ahí. Bueno, con respecto a la regata de hoy, mucha igualdad, ¿eh? Sí, se ve que está muy igualado todo. Estamos ahí peleando con Zumaia en diferentes calles bastante extremas y bueno, a ver cómo acaba la cosa hoy. E independientemente de cómo acabe, lo que busca Cabo es una regularidad, ¿verdad? Sí, buscamos eso en la competición, asegurar pues la permanencia, es lo que nos preocupa, y luego los campeonatos, hacer buenos campeonatos como el gallego, y luego entrará en cabeza esa Olimpiada del remo, ¿no? La concha, que a ver ahora ahí en Zarauz cómo nos salen las cosas. Mucha suerte, Dani, gracias. Venga, gracias a vosotros. Estropada asko ari da aldatzen, Ibon. Portugalete jarrilera, atzean dugu, argi Zumaia jarrilera, eta Kabo aurrean, oso momentu txarra Portukoentzat. Begira Zumaia nora etorri den, zeren esanguratsua, hori propio eginda izango da, hor zikina dago,
eta batetik zikinak entzeko, eta gero orain Zumaiak dagoen trabeskako olatu hori Azken metro horietan lagundu egingo dio. aprobetxatzeko. Bide gehiago ere bai, Eta bestetik, ni ustez orain jarrilera ontzian, alarmak horri denak, piztu zamarrak izango dira. Hor burua hotz mantentzea, orain lan ikaragarria izango da Portugaleteko entzat. Eta bestetik, Zumaiak, Zierbenari ere, 2 segunduko abantaila. Zumaia estropada egiten ari da, hori azpimarratzen du, Unai Osak. Goazen berriro Telmo de un trainerura. Equipo, olatu honei, 1 de 10. Y nos vamos en serio. ¡Ahí va! ¡Ay! ¡Hello! ¡Lau, qué buena! ¡Vamos! ¡6! ¡7! ¡12! Olatu ezke begira, Hortxe ari da, tartea zabaltzen. Da nei, denei. ¡Atea! Oso ondo, harriki dago, Patxi Frantzesek oso ondo landu duela, hemen erabili beharreko estrategia, Ibon. Bai, momentuz oso ondo ateratzen ari zaio, eta ni bigarren edo hirugarren txandan, joango banitz, lehenbiziko kaletik, honi jarraituko nioke, jokaldi honi. Estropa derdia falta da oraindik, Asko falta da. Una ola, atrás. Ea orain, Portuk nola erantzuten duen. Portu urruti dago, sufritzen ari da. Asko, eta kostaura begiratu karaletik gainera, eta Zumaiarra ikusiko dituzte urrutita. Baina orain, metro gehiago ere bai, balizaren bila joateko, 8 forma egin beharko dut Telmo Deunak, ea. Equipo, ez jaiki, ez jaiki. Ez jaiki, Kabo segundu batera, Zierbena 6, Portu 7. Zierbena bigarren kaletik eta duen kuadrilarekin ez du fin ikusten gaur, Ibon. Ez, atzo ere ez zuten batera asmatu. Euskadiko txapelketa hona egin zutela baina asmatu zuen. Ea Ziabogak. Igorriak aurretik, Euskaldunak eta Galiziarra. Orain atera egin behar dut hortik. Zumaiak 10 eta 16. Begira Kabo zabaldu egin da. Kabo, nabarmen. Askotxo. Errezeloa. 10 eta 17, baina galdu du beste segundoren bat irteera. Begira Portu. Zierbenarentzat 10 eta 22. Eta Portugaleterentzat 10 eta 24. Baina Portu atera ezinik 4 aurrera. segundu Zumaiak Kabori. 3-4. Tartea nola asko kostatzaio laugarren kaletik, Ibon. Eta Portuk ere antzeko arazoa 3. kale horretatik. Eran jarri zaio Zumaiari estropada, Baina zeitxura hartu duen lan erditan bigarren Ziaboga egin eta gero estropada honek. ¡Sigo! ¡Ay! ¡Ay! Hoy la liamos en casa, ¡Uy! ¡Traer! Motivazioz gainezka. Eta oso patroi gaztea dela baina isilik abek ere, ¡Traer! Frantzesen lana, askotan aipatu dugu, eta bere berezitasun bat, hau urteen naziratik ari gara esaten, bere kuadrilak, nola Zierbenan, nola Getarian, Orioko betaldean, bere kuadrilek, datua da, objetiboa da, udarak aurrera gineala, hobekuntza izaten dut, aurten ere, badirudi bai, eta gero nola asmatu arraunekin, arraunak aldatu. Bai, ordu ezkeroztik, bai. pausutxu garbi bat eman dute. Carlos Velasco, Portugaleteko presidente daukatemenean, egunon. Egunon bai. Beno, nahiko berdinduta hasi da gaurko txampa hau, baina pixkanaka hausi egita, eta Zumaiak hartu du estropadaren burua. Bai, bigarren luzean atzean geratu gara, eta, bigarren Ziabogare ez dugu egin oso ondo, baina, ja bagenekien Zumaia bere eremuan oso estropada ona egingo zutela, baina, espero genuen baino beto egiten ari da. Atzo ere Zumaia zeuen aurretik gelditu zen, ez dakit horrek zenolako eragina izan duen jarrieran. Atzoko estropada izan zen, nahiko gogorra izan zen laugarren kaldetik, eta bukaeran ia aurreratzen dugu, baina hor geratu ginen, beste puntu bat, eta gaur ematen du gero eta estuago izango da atzeko parte. Eta Zumaiak irabaziko balu gainera, akaso puntu galera handiegia izango litzateke zeuentzako gaur, Bai, eta poliki sartu gara arazoetan, eta erreakzio bat egin behar dugu, ez hartzeko azken postua, baina saiatuko dugu. Hausnarketarako unea, eskerrik asko, Carlos. Eskerrik asko, zoi. Oraindik asko falta da. 13. minutura goaz eta oraindik lana dago hemen. Zaila dirudi Portugaletek Zumaiari aurre hartza, baina ze garrantzitsua, Zumaiak aurrena edo bigarren bukatu eta Portugaletek Zierbenari aurre hartza. Diferentzia handik, Portuk orain burua hortan mantendu behar du.
Alda da, Zierben harrapatu, eta Kabok egin dezala bere lana, bere oizko amaiera hori, Zumaiari lanak emateko, baina teoria da hori. Oazen Telmo de un trainerura. Grande! Uy! Cholo! Lara! Atzealde! Bat! Zimela. Bai. Luzea, Altura hondikoa. Bai, espala bezala Osa dago. patroia, bai. Lehen Kabok, orain bi segundu gandizkio Zumaiari iruk. Lehen ere bai. antxe gandizkio. Lehen ere bai. Joera horiek ez tortaetan da zaindu beharrekoak izaten dira. Zotan, itxasuak misterio asko dituela, baina gauza ikusi egiten dira, orain ere bai. Zierbena ere bai. da, Ibon. Bai, egira 3 segundura, nola jarri da. Honek Portugalete zigortzen du, Portugalete laugarren tokian, baina Portuk orain gauza nola duden ikusita, itxaropen bakarra hortan izan behar du. Ea Kabok eta Zierbenak Zumaia harrapatu eta gainditzen dute. Eta Zumaiak orain portu aztu, eta Kabo eta Zierbenari hori jaurre hartu behar die. Ea, Ziago hartu eta Zumaiak bigarren luzean egin duen jokaldi bera egiten duen. Ipar ere bai, Javier, Igor Frances, Patxi Francesen semea ere bai. Eta Kabo Zumaiaren parera joan da, eta Erne Zierbenarekin oso estropada ona egiten ari da eta atzetik aurrera. Pentsatzen zuen lan erditan Zumaia Zierbena baino 5 bizkorrago genuen. Eta orain segundu bakar batean dira 3 traineruak. Kabo, Zumaia eta Zierbena. Nabarmen. Ze aldaketa, Ibon. Bai, nabarmen. Lehen ere hori egin dute, Kabo bezala Zierbenak, orain ere bai. Hau, Zumaiarentzat, une kritikoa ez dugu izango, bere alde daudelako gauzak, baina Porturi puntu gehiago sartzeko asmorretan, orain. Hortzak ez dutu eta ekin esterik ez. 150 metro, hortxe doaz, berriro kanpoko balitzen bila. Portu 10-era. Orain txamarreko askatu dio osak. Iruditzen zait Zumaiarrak Ziago hartzeko desiatzen egongo direla. Ese plus! Lucas Aspen! Jose! Nivel askatuz, Jose Baristi. Sigue babón! Sigue babón! Viento ese play! Hor da Kabo. Kaboren branka aurretik. Kabo bera, bai. Iurak oso parekatuta. 15 eta 51. Zierbena eta Zumaia bira. Ez dut uste, hor aintzarte handia dauenik. Hor da Portugalete. Karpintero gaur patroi lanetan. Kabori 15 eta 51, Zierbenak 15 eta 54, Zumaiak ere bai, Portugaletek 16, 0-2. Orain irteeran Kabok Zierbenari 2, Zumaiari 2-3, Porturi 11. Ea orain. Orain esmatu behar da. Orain indarrak... Bigarren luze zoragarria gendu Zumaiak, baina aurkariak gogorra dira. Kabo eta Zierbena maila handiko aurkaria dira. Eta segurazki indartsuagoak ere bai, eta nekea pilatzen ari da, eta orain, puntu oso baliotsua daude eta jokoan, jetxirako borroka horretan. Zierbenak berreskuratu du, José Luis Herrerías, egunon. Egunon. Venido de menos a más en esta regata de hoy, pero mira, ahí tenemos a Zierbena muy cerca de ganar esta primera tanda. Bueno, a ver si somos capaces de ganarla. La verdad es que mucha igualdad, Sí que parece que ha habido un impasse en el que Zumaya se adelantaba, pero finalmente estáis ahí tres embarcaciones. Sí, esto es que esta liga se está todos muy juntos y a la mínima que hagas cambios, que hagas cualquier cosa, pues te marca diferencias de puestos. ¿Había ganas de pelear en mar abierto? Sí, ya tenemos ganas un poquito ya de entrar en la mar. Pero bueno, a ver si nos va bien. ¿Qué tal la calle que os ha tocado hoy, esa calle 2? Yo creo que es buena calle. La calle no hay nada que achacarle. Mucha suerte. Vale, cariño. Herrerías jaunaren azalpenak. Kabo Zierbena, hor dago burruka. Zumaiarentzat orain zailtasun gehiago. Bai. Treneru betea galduta. Kaborekin, Zierbena ere ikusiko dute. Eta hor badirudi metro gutxi daudela, Zierbena eta Zumaiaren artean. Begira, Zierbena, Zierbena atzetik aurrera dator. Atzetik aurrera, nabarmen. Hor da Jimeno. Bai, eta Jimeno, estriborrera nabarmen, Jimeno,
hor Zumaia eta Zierbena nahiko elkarren gainean daude. Eta epaileare tartean sartua. Begira, Zierbena non datorren, Zumaiaren kalean. Txandako azken protagonista, Felix Aizpurua, Zumaia, egunon? Egunon. Bueno, txandan aurretik ibilizarete, baina zertatu da, gasolina gastatu. Hori da, gasolina gastatu aurretikan ibilikea, eta momentuz, handikan beste 500 metroko estropa falta zaie, beste pare bat minutuko lana dago, eta, 2 minututan 4 minutu remuntatzeko gauzagean. Edo nolare atzo, eta gaur, eta Patxi Frantzesek lehen esan digun bezala, Ausart taldea, eta Ausart ikusi dugu, benetan. Bai, alaxe, lehenbiziko paladatik eta zuk esan duzun bezala, ez? 3. ziago arte, justu, baina aurretikan. Eta, helburu printzipala kumplitzen ari da. Zein da, azkena ezitia. Pero izan ezkeo, beste txaluko bat tartian sartu ezkeo, hobe, baina zaila do. Baina Portugalete behintzat, momentuz badirudi, atzian lagatzen ari gehala. Bai, egia esan atzean gelditu da, bai gaur, bai atzo, baina edonolaren nik suposatzen ondo etxean arraun egiteak horrek, abantaia puntutxo bat ere eskainiko duela. Bai, beti ere eskaintzen du ezta, baina atzo Zumaiar batek nahi esan zidan, gaurko estropadako bildurra zeukalata. Zeba, galdetu nion ba. Zumaiarrak itxian beti estropa txarra iteie. Eta gaur enuko esango txarra iten nahi dianikan. Ez da pentsatore, sorterik onena, eskerrik asko Felix. Vale, eskerrik asko agur. Hor da ba, Kabo eta Zierbenaren arteko burruka, txanda irabazteko. Denak ez horrela, Horixe eginduko dio olatuak eta Kabo ere bai, Begira Mikel Kabo laugarrengotik. Nola etorri den, Gainera, errestasunak eman dizkio Zierbenak. Hori da. Zierbena lehenengo kalera etorrita, dena libre. Hori da, Hor batioak ere azkenean, Indarrez kuadrilla indartxoa dira, indar gehiago dute, eta hori antzeman egiten da. Azken luze hauetan. Nabarmen begira, Zumaiak. Eta bestetik kezkatzekoa Portugaleten, Zierbena olatu hartu nahian. Orain Kabo, hortxe. Ematen du, ia untzi bateko errentarekin dator Kabo. Jarrituko du Zierbenak, Bai. Zierbenak gora, nabarmen erritmoa gora, besteak ere bai. Zumaia 8 Portua 15. Kabo, Zierbena, segundu bat besterik ez. Txampa polita ikusiko dugu, Biak olatu gainean edo. Artu nahian, arrantzan. Ara, Zierbena, Kabo, Zierbena bigarren. Oso polita amaiera hau. Hemen dator Zumaiarren Telmo de Untrainerua. Bai! Eta Portugalete ere badator ba. 3. kalea utzita, lehen balizatik. Bai! 20 eta 50 Kaboren denbora, segundu erdi bat atera dio Zierbenari. 20 eta 51 eunenekoak alde batera utzita. Zumaiak 21-0-0, 10 segunduko atzerapena. Portugaletek 21-0 bederatzi. Puntutxo bat errekuperatu dio Zumaia Portugaleteri. Lan erditan alaiago ziren, baina puntua hortxe dute. Bat gutxiago, lehen 7ko diferentzia zen, orain gutxienez 6koa izango da. Kabok markatu du referentzia, 20-50 urrengoei begira horixe da hobetu beharreko kronoa. Bigarren txanda lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Astillero, 3. Orillo, 4. San Pedro, orain Merkatal aholkua. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Zumaian gara, Zumaiako 31. ikurrina jokoan, San Miguel Ligaren 11. jardunaldia, Uztaila badoa Jaun Andreok, eta hortxe dira epaileak, ontziak behar bezala kokatzen. Momentuz Kaboren erreferentzia da honena. 20-50-56. Lehen txandak hori ekarri digu, Zierbena bigarren, azkenean 58 eunen izan dira bi ontzi hauen artean. Zumaia 3, Portugalete 4. Eta ea ba orain. Bigarren txandan lehen kaletik, San Juan darrak. Arituko dira, bigarrenetik Astillero, Kantabriako txapelduna.
hirugarrenetik Orio eta laugarrenetik San Pedro. Baina ere itxura pizkat goxatu ote duen, Bai, temperaturari dagokionez ere bai, argitu ere bai. Bai, ura gora itxura itxasa pixak goxatu egin duela. Baita ere. Atento a no. Irakoiz da hori. Bandera txuria goia. Bai, ordoa. Garbia, Orofino jaunak irtera eman eta ordoa. Hoi bezala txisto handia izango dute, eramango dute irteeran, baina bestetan baino lehenago asentatuko dukete arraunketa, San Juan eta Orio. Estropadaren kontrol hartu nahian, San Pedro pixka bat atzeatuta, oain astillero. Ea ba. Hemen San Juan darra. Azkar esan duen dikak, aurrena doazela, bosta aldaketa eginda gaur, San Juanen. Bestea beste estriborrean, Arkaitz Goni, Gabi Bedia sartu dira, Murgi ondore bai, Baborra gutxiago, ukitzen du, aurrekalaria ere aldatu du, Inigo Arzailu Zizkia Galeorrean, eta bestetik Inigo Arraraz espaldan sartu. Gutxina ikutzen duena Josebak, azkeneko urtean da, Baborra, atzeko eta erdialdeko postu. Gehiago mugitzen ditu beste toki. Hemen astillero, patroia aldatu du, gaur Kastanedo, Gomezen tokian, eta beste lau arraunlari ere bai, Ibon. Batak aurrekalaria ohiko aldaketa Carlos Iriondo sartu du. Estriborran sartu diren biak, espaldan Jose Ramon Duran, eta iruditan ikusten dugun, estriborrankekoa Oskar Martinez. Eta, mazatuzta Baborrean doan bigarrena, Raúl Guartzia ere aldatu du. San Juan buruan, eta 2 segundutan dira lau trainerua. Hemen Orio, Josean Olaskoagak gaur ere aldaketak egitea erabaki du, eta guztira 3 aldaketa, Ibon. 3 aldaketa egin ditu, Estrigorrean Unai Etxeberria eta Anartz Larrea sartu ditu gerrian, eta Baborrean berriz, Joritz Etxeberria kontrankean sartu, eta Martxel Alda ikastea, Baborrankean da, eta estropa asko jokatzen nahi da. Gustoko du, Ibon, Josean Aizperrok aldai gaztea. Bai, Jose Luis Agirre Orioko entrenatzale izan dagoarekin ere hitz egin dugu, ezagutzen du mutila, eta oso egokia dela, orain zailtzeko dagoena, baina egokia arraunlaria. Eta San Pedro aldaketari gabe, Ibon? Ez da bat ere, Mikel Aroztegi izan digunez, abuztura arte bintzat, aldala bintzat atzekoekin tartea zabaldu, eta hauentzat aldatu dena, eta Arozegiren hitzak dira, herriotik itxasora etortzea. Horrela ezitzen dugu Aroztegi. Palik ez diu jotzen itxason, da eragozpen gehiago ditu Libiak, nabarmen itxasoan, zeran baina, herrioan baina. Baina hor dabil. Eta gainera 10. tokian finkatuta, 29 puntu, Portugaletek 23, gaurkoaren atarian, 16 puntuko altxorra. Oiek, lasa ibiliko dira orain hemendik aurrera. Eta badabil, batez ere, lehenbiziko ziaboga edo estropadak aurrera eginela. Gehien, estropadan sartzea kostatzen zaio. Arostegiren taldeari. San Juan, Orio eta San Pedro segundo batean, astillero gehiago sufritzen 3. Eta itxaso zabalean estropada on bat egiteko asmoa zutela esan digu Dani Perezek. Hemen duzue astillerokoen prestatzailea Galiziarra bera. Hoy llegamos con las ganas de confirmar un poquito que nuestro nivel no solo es de ría, que también en mar somos capaces de hacerlo bien, ¿no? Y a nivel general, pues la temporada va muy bien, ¿no? No puedo decir inmejorable, pero sí de sobresaliente. Se puede mejorar cositas, nos falta a lo mejor un poquito de aplomo, de madurez en algún momento determinado de alguna regata. Ahora mismo pues, puedo recordar Guecho, por ejemplo, nos falta un poquito de esa seguridad o esa madurez de equipo que ya se ve pues, que en el medio de la tabla puede estar y un poquito más arriba si lo hace todo muy bien. Y bueno, pues en eso estamos. Dani Pérez, entrenatzaile fina. San Juan eta Orio, lehian, San Pedro eta Astillero ontzi bateko atzerapenarekin. Hemen zailkapenean, tiran, Orio, San Juan da Astillero, 5 puntuan. Pentsa zer den, eta 4. bukatu, edo 7. bukatu, liga urte bukaeran ez da berdina izango, Bate zaleen aurrean, kuadrilaren txat, babeslei, urre urterako aurrekontu eskatzerakoan ez da berdina,
Ea ba, San Juan lehen kale horretatik estropadaren buruan. Vamos, por San Juan, va. Eta hemen dira Kantabriako txapelduen astillero. Ez omen dago izugarrizko giroa herria, hori jakin dugu. Hor, direktiba aldaketa eta bar da... Ez dagoela erabateko batasuna herria. Txapelketa irabazita. Begira aurrekalariak, heldu dio. Bejonde, epa. Hasieratik. Eta orain lanak, kable hartzerako, hori dutzarra kable, alambreak. Arrantza bizkor. Bai, hori enbaso ingo dio. San Juanek 5-0-8, Zumaiak lehen 5 eta 13 markatu du. 5-0-8. Begira, jaso ezinik, hori izaten da orain. Alambrearen problema. Hori iragora, iragora. Hori Jorda parean, San Pedro irura parean dira ba, Astillero ere oso hurbil. Garai batean kable gabe egiten zen espaldian, eta kableak ona du neurria jartzen duela. Bai, eta bezaldetik ona da, arraun txikia asmatzen espada, urrengo ziabogetarako ez dela galtzen. Ez dela galtzen. Baina, une horretan, txintxilik eraman duen minutu erdi horretan, segundu ederrak, urrezko segundua galdu ditu. Azkenan, ez du ondo sartu, gero nola baiten heldu dio, hartzaluzek, eta gero azkenen, bentzitu egin du itxasoa. Eta alare estropada buruan dira, Oraintxe bertan entzun berri dugu Dani Perez, Astilleroko entrenatzailea, eta hemen daukat Sarakobo, bere ordezkaria. Egunon. Buenos días. Bueno, la regata va muy igualada. Acabamos de ver, estamos viendo en este momento el problema que ha tenido con el remo pequeño en la ciaboga. En cualquier caso, muy igualada la regata de hoy. Sí, la verdad que sí. Bueno, está siendo como toda la segunda tanda de la liga. Ha sido muy igualadas y eso, que cualquier fallo que pase te puede fastidiar. Nosotros vamos a intentar aprovechar la ruta. Aprovechar y demostrar no solo en Ría, como acaba de decirnos Dani, en un corte que le hemos cogido antes de la regata, sino también en mar. Sí, la verdad que es eso, que el mar es como nuestro punto a mejorar y bueno, parece que estamos a 4 y que tenemos que seguir mejorando. Última regata de julio, antes de del Campeonato de España. ¿Vais a ir al campeonato? Sí, vamos a ir al Campeonato de España. No sé las trineras que irán a ir, pero bueno, el año pasado fueron 5, este año, a ver, nosotros vamos a ir y a intentar hacer el mejor papel. Pues mucha suerte para hoy, para el Español. Muchas gracias. Nola ez da bajoango? Kantabrian bertan izan da eta Kantabriako txapelduna izan da. Larrutuko dituzte, azaltzen ez badira ibon. Pentsa. Gainera Astillero urte polita egiten. Kantabriako txapelketa irabazi du. Oso polita. Oso maila honean hasi zen Sevillan. Horari da. Dano garrituta geratu ginen. Posible ote da Astillero, begira. Gaur behar bada, bigarren kaleti doazela ikusirik eta 6 segunduko galera, ez dute egun oso borobila oraingo. Ez, hasieratik atzean geratu, gero hor txegon dira 3-4 segunduan, eta orain segunduak ari dira galtzen, Eta 3. da 4. Kaletik, Orillo eta San Pedro, eusten, San Juan lehen kale horretatik aurretik, baina hemen katamaranak ematen digun irudi horretan, argi antzematen dugu Astillero atzean geratu dela, eta besteen arteko tartea txikia dela. Eta irudia ikusita, San Juan, Orio eta San Pedro, beste garai batzuk datozkiko gora, 80ko hamarkadan da, hiru hauek ziren, hiru gipuzkoarrak. Horrezko txandan da. Hala da. Punta-puntan ibiltzen zirenak. Hor, gerra bizia, baita Orio eta San Pedroren artean, Hor da, Endika Perez den oiua. Aurretik gaitu, ontzi bat guztiei. Astillero 8 da. Hor, antzematen den zulo hori, urginena zen. Eta dagoeneko 8 segundura eta oso gutxitan ikusi dugu, 8 segundu errekuperatzen. Parean eta ez baldin bada. Astillero orain Kaboren kronoa markatzen, Zumaia pixkat aurretik ibili da, baina gero Kabo izan da referentzia hor, eta hori izan beharko da Astillerokoen helburua, lehen txandako lau horiek aldala atzetik lagatzea. Beste segundo bat, San Juanek. Lau hori, garbi bota du mezua. Irako hitzek eta Endikak une berean esan dute minutua balizako. Garbi dator San Juan aurretik. Horrein olatuak lagundu egingo dira.
Babo rankekoaren pare hortatik izartzen da olatua, lagunduko dira. Bide batez, bada albistea Sestao aldetik, KEB ligari dagokien estropada jokatu baita bertan, eta Arkote nagusitu da, Oiartzunek bigarren egin du. Araba. Arkote zelkapenean bigarrena zen. 112 zituen Oiartzunek, 98 Arkote, Bero Ibaika eta Getxo. Atzo esan genuen, diru seguru da zela, seguru samarra, itxasle apurren aldekoa, baina... Beti ezin da irabazi. Ez. 10-0 zazpi, San Juanen denbora, aurrez Zumaiak 10 eta 16koa markatu du lan erdita. Oriok San Pedrori aurre hartu dio. Oriok 10 eta 11, San Pedrok 10 eta 13, eta Astillerok 10 eta 19, Zumaia eta Kaboren atzetik litzateke lan erditako zelkapenean. Eta orain, 3. luzearen hasieran, Errekako, San Juan darrek, hori 4, 6 San Pedrori. Eta Astillero asko erori da, oso urruti. Ikeragarri. Hauek izaten dira estropada txarrak. Lan erditarako, borrokatik kanpo. Oriok Ziaboga horretik, horretuko eskorremate hartu du, Ziaboga hona egin da, San Pedrori 2 segundo. Atera dizu. ¡Termina la parada! José Manuel Oiarbide, Livia, San Pedro, egunon. Egunon. Estamos con Orio. Sí, egia da. Hor gua, tartian hortzea gaitza, 2 segundo batekin, baina, bueno, hortxe. Baina esaten nahi izena da, ez behiratzeko hori joi. Juteko kontraloitea eta beren restropaitea. Mouz moldatzen da Livia itxasuan. Bueno, bastante polikiak da moldatzen gaur, ez da itxaso txarra ez dago, aize pixka bada, baina, bueno, gara uste bastante ondo moldatzen nahi gala. Atzoko eguna nola bukatu zen? Negatuta, atzo behan du eta negatuta bukatu genuen. Bueno, sorterik onena eta segi referentziak ematera. Zeu bakarri zaude eta... Eskarrik asko. Oiarbide jaunaren azalpenak eta San Juan aurretik lanean gogor eta serio. Eta indika estriborri eskatzen, Tengo mucho gas. ¡Jugarte! Kasa daukala motorrari bezala, Ez dute hori pentsatuko mutilek. Oso lehia polita, Oso lehia polita ikusten ari gara. Eta San Juan beste segundo bat, Lortu du, beste segundo bat San Juanek sartzea. Ari da bai handetan estropada honak egiten tarteka, San Juan, Bandera ere horrela irabazi zuen. Orio eta San Pedroren artean, segundu pare bat. Bat bi. Astillero galdu eta galdu. Burua uste batzuk, kezka batzuk izango ditu. Etxera bidean Dani Perez Astilleroko entrenatzaile. Oazen Arroxeki. Eso, favor, acaba. Estribor, mira la tua. ¡Ay! Atzo ikuste genituen, arraunlari batzuk, palari begiratu ere egin gabe, orain indikak eskatu die, palari begiratzeko. Olatua noiz datorren, garbi ateratzeko. Horrez hortik sartzen da, eta argi joan behar da. Tartea gora doa. Astilleraren sufrikarioa ere bai. Azken aurrekoa. Une honetan. Portu bakarrik utziko luke. Behin-behineko zelkapenean atzetik San Jose 15. Uztutzeko iragoitze, mutilei. Gaur ere 5. tozan, Aizperro, bai jauna. Atzo ikusi genuen, lehenbiziko aldiz. Hor aritzea, Zer egin behar du entenatzaileak, Ibon? Hau berriro, Ibon Gaztañazpi entenatzaileari galdera. Ontziaz baldin badabil, zu nahi bezala, segi bila, probatu, saiatu, aldatu. Probatu, aditz magikoarekin eman arte, asmatu. Postua, garraunak eta bar. Josan, ibilbide luzeko garraunari entrenatzailea da. Ontzia oso ondo sentitzen dakiena. Bilean ari da eta, bai mutilak aldatuz. Gaztei aukerak emanez ere bai. Eta, orain, borroka, nola bukatzen da. San Pedrori berriz, hauen asmoa zera zela, pixka bat iez egitea jetxirari, emango die begiratu bagorrera eta Orio, San Juan, Astilero atzean ikustea. Gauza bakarra dute hauek orain buruan. Pagaituk. Bai. Pagaituk. Ari dira lanean.
Begira, Carvalho ere. Astillero oso gaizki. Portugaleteren denbora hobetzeko lanak 2 segundu bizkorrago Astillero Portu baino. Demoraldiko estropadarik kaskarren egiten ari dago. Besteak beste, Ibon, ostegunean Kantabriako txapelketa, larun batean estropada, igandean estropada, hemen ikusi nahi genituen itxasoan eta sufritzen ari dira. Gaur potxe egin da. Hay que apoyarla antes de nada. Begira, nola bukatzen duen, nola kosta hura pasatzen duen, ez horrenkekoa. Vamos a sacarle hacia atrás sin rebote. San Pedro eta Orioren burruka ere ederra doa ba. Ikusteko una hori Bitraineroko tartea, bai. San Juan aurretik eta gero bigarren posturako Orio San Pedro Orio. Argi ez, Iabogari. Lehen hemen izan ditu arazoak, San Juanek. Orain bai. Orain arazoria garbi. 15 eta 26. Ja, Iabogak, San Pedro eta Orio. 15 eta 41 bientzat, San Pedro eta Oriorentzat. Hor borroka horretan orain, Oriok, Jakoitzeko 31 eskuti du, kaleari eusteko. Baina San Pedro hobeto irten da. Hemen Astillero. 25ko atzerapena. Oso ondila, Zumaiaren atzetik, 16-02, Porturen denbora, Erne. Acaba. Ez dirudi, Astillerok Zumaiari aurre hartuko dionek. Dos detrás de Ciervana. Porturi, Hay que ir a por ellos, Perdi. Rubén, va. 1. ¡Ay! ¡Equipo! Eta aurretik, Mercado a 4. Orio a 6. begira, informazio ematen endika. Gutxitan entzuten dugu hau, Alegia esan ez besteak gainera atorri zaizkiguk, Kontrako izaten da. ¡Eso es, Gary! ¡Eso es! ¡Eso es! ¡Machaca! ¡Machaca! ¡Vámonos! ¡Ay! ¡No Momentu txarra hori jotarrentzat orain, Bai, San Pedro Juantzai, Begira aurrea, Hor nola ikusten, aparra eta bizutza eta zikina. Bueno, hor hori da lehenbiziko kale hortan errepunpa dagoelako. Zikina dagoelako. Iñaki Arostegi, Orio, egunon. Bai, egunon. Horroka bizia, San Pedrorekin, Bai, San Juan egia pixka bat taldein digur, irugarren goluzen 5 segunduta, eta bain San Pedro hartu digu aurrea, hortxe 2-3 segunduen ikusten dut, badaka honeko lan, tanda honetan. Aldaketa Gaizperrok, teklat magikoarekin eman hartu, ez? Bai, hor da bil, normal larun batetik igandea beti aldaketa egiten ari geha, pixka bat probatzen, jendeari bere atzeden egunak ematen, eta tekla hori asmatzen dut. Azkeneko estropada Espainiako txapelketaren aurretik, Espainiako txapelketan parte hartuko aldu Orio. Bihar bukatzen da izena emateko epea, eta gaur geha pixka bat erabakitzekoa, goaindik ez dugu erabaki hartu, eta biharko hartuko dugu ziur, ze bihar bukatzen da epea izena emateko. Sorterik onena. Venga, eskerrik asko. Ea ba, San Juan, San Pedro, Boseira, Orio Zazpira, Astillero 30-era, Erne, Astillero Zumaia baino, 5 motelago dator, eta Portugalete baino 4 bizkorrago. Hor tartean kokatzen bada, Zumaia gaur batez 2 jango lizkioke Portugaleteri. Baina, oraindik estropada dugu, jaun Andre. Falta zitzaigun protagonista, Xavier Arrara, San Juan, egunon. Gaur lasai aurpegia sumatza dizute. Bai, atzo baino pixka geixio, atzo azkenean, garaipena zitzaigun atera, orduan, arpegian nabaitzen zaigu, baina gaur nesken garaipenarekin, gaina jakin da gaur bateleran eguna dela, eta beraiei eskaintzen digula ikurri hau, mutilak egiten ari da, estropara zoragarria da, itxasuan oso ondo moldatzen ari dira erakusten nahi dira, beraz, konten. Eta hori, lehen da biziko Ziabogan istripua izan duzuela? Bai, olakoak izaten dira, batzutan ur mugituak izaten ditugu nahia, eta, gaurkoa Inigoak jun egin zaio, baina beste bi Ziabogetan oso ondo trinkatu du, ia erakutsi du maixotasuna, eta handikakin batean Ziabogak oso dotoriak eman ditugu. Aizu, beti ezin da irabazi eta gaur Oiartzunek bigarren egin du, zestaun. Egila da, ez gaizki ohituta ginean, Oiartzu barrakin, baina oso denbora ditxukun egiten adia, animo eman partzaile mendikanen ere bai, naiz eta bigarrenak alditu, horra jarraitu behar, eta buka berre gaur mutilekin nik uste garaipena eskura daukagu, eta abeste nolako atatzen zaigun urrengo txanda, saia dela, baina burruka ondila egin dute eta oso posik. Segi estropadaren bukaera ikustera, eskerrik asko, sorteo. Eskerrik asko zuei.
Araraz jaunaren adierazpenak, San Juan aurretik eta San Pedro eta Orioren artean badago burruka, baina San Pedrok hortxe jarraitzen du laugarren kaleari eutxita igual hirugarrengoan bukatuko du gehiago. Horixe komentatu nahi nuen, estriborrera jotzeko aukera badu, baina Arauztegik eta Mendizabalek hor ikusi dugun bezala, erabaki dute, pixkanaka etortzea. Hortxe, segundo Orioren aurretik. Orio estriborrera torri da, hirugarren kalea utzi eta, bigarrengoan lehenbizikoan bukatuko du. San Juan garbi nagusi. Astillero zerbait errekuperatu da, baina ez dakit Zumaiaren denbora hobetuko duen. San Pedro oso estropada polita egiten ari da gaur. San Juan darrak aurretik. Hor da erreka. Ere txandan nagusi. Bai San Juan. 20 eta 31 orain arteko denborarik onena. San Pedro Orilloren aurretik. San Pedro eta orain Orillo. Berdin bat edo. San Pedrok 20 eta 28, Oriok 20 eta 29, lehen kabok 20 eta 50 egin du. Eta Astillerorekin egingo dugu azken txampa. Zumaiak 21-0-0. Ez dute hobetuko Zumaiarena. 0-9 Portugaletek. Beraz ez Zumaiak 2 puntu hor tartean kokatuko da. Astillerok 21-0-5, Portugaletek 21-0-9, Zumaiak 2 puntu jandizkio gaur Portugaleteri. Jaun Andreok, San Juanen denbora da referentzia. 20 eta 31 eta estropada bikaina eginda gainera. Arroxak hor dituzue. Bigarren San Pedro, gero Orio Cabo Zierbena, Zumaia, Astillero eta Portugalete. Iragarkien ostean horrezko txandan lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Urdaibai, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Tiran. Agur bero bat berriro, Zumaian gara Jaun Andreok, Zumaiako 31 ikurrina jokoan, San Juanek markatu du denborarik onena, bigarren txanda irabazi eta gero 20-31, Erne Oraine, horrezko txandan lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Urdaibai, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Tiran, epaileen agindutara hortxe ditugu, kokatuta Laura. Listo, listo. Listo. Ea ba, hor numai. Palak barrura. Andera txuria gora. Andera gorria. Quieto, estribor! Bai! Garbi irutu zai. Bai, eta niri ere. Ea ba. Zua piztu da orain. Hondarribiaren irtera. Kaiku perla beltzarekin. Bai. Pasaden astean erabilizuela, berdea baino. Hondarribi eta Urdaibai buruan, Kaiku segundu batera, Tiran bira. Zer den, 30 segundu lanean hasi direnetik eta 2 segundu galduta Galiziarrak. Tiran bati sartzeko, Kaikuri segundu bat sartzeko, kera garria behar da. Hor dira ba. Oso burruka bolita, Hondarribia oso indartxu irten da. Hemen Kaiku, Korta eta Lakaren taldea, gaur Zurinaga patroilanetan. Eta horretaz aparte, beste bi aldaketa ere bai. Bi aldaketa, estriborrean bat, Gentza Zubiri sartu du, Jon Larrañaga, eta Lierra gaur lehorrean, eta baborrean Fede Steindal, eta Fernando Ruiz bigarren tokira ekarri, Salbaino 5 gora, eta Angel Mari 6 gora, askok titulartzat jotzen duen kuadrilla gaur Kaikun. Begira Hondarribiaren irtera. Hondarribiaren irtera, zoragarria. Eta argi Donostia zer egin zuen eta lekeition, lehenbiziko luzean. Urdaibairi dagokionez, gaur azkenik lau aldaketa eta, Ruiz, Txila Biudez, Zulaika, Azterretxea ere bai kanpoan. Hori da, aldaketa batzuk bai, Jone. Hiru estriborrean, Berzaitz espaldan, David Iglesias hirugarrengoan da Erlantzegia. Elantxo beharra kontrankean da, eta baborrean, eneko panoren beko sartu da, eta hor mogimendu batzuk egin ditu, bestea beste, barrua, estriborranketik baborrankera pasaz. Hondarribi eta Urdaibai aurreratu dira ba, Kaiku Laura, Tiranek 9 segundo galdu ditu,
bigarren minutu honetan. Bueno, eta Hondarribian berriro rotazioak Orbañan osek. 7 aldaketa, bat aurrekalaria gaur Urko Redondo da estriborrean sartu direnak, Inigo Jauregi, Gutz Bilbao eta Inigo Bertiz, veteranoak kontrankean eta baborrean berriz, aurreko hirurak, Etxebeste laugarrengoan, Iñaki González eta Alexu Dabe, eta esan dezagun, biankekoak, Castrillon eta Sagartzazu hori direla, mugitzen ez dituenak. Rotazioetatik kanpo, patroia. Hori da, eta biankekoak, momentuz. Eta bestetik, Hondarribiak San Miguel ligan, ez duela Zumaian irabazi. Ordatatua, Tiran eta azken 4 urtetan, Bizkaitarrek irabazi dutela. 2011an Urdaibaik, 2013an Kaiku. Bueno, Tiranen 4 aldaketa ibon. Bai, Jonathan Fonten aurrekalaria, eta estriborrean Nobele eta Roberto Carlos Costas. Eta berriz, horrean, Raúl Couso sartu. Habek elkarren gainean dira, lehen ikusi dugun bezala, Kaikuk ere estriborrera jodu. Eta horre paldea, hor numei da inguruan Orofino. Ez da urrutu ibiliko Orofino, Ezarrekoa, zorrotza. Egira Hondarribiak, hor iontzi bat sartu dio, ia ez, iari gabeko abantaila lortu du. Eta 3. eta 4. aldutako segundu sorta, haundi xamarra, Begira, Kaiku, 7 ia San Juanen denboratan, eta Tiranek 14 galdu eta Tiran orain azken aurrekoa litzateke. Argi Hondarribia, Protagonista bat baita ere, David Álvarez Tirangoen patroia, hauek bere hitzak Sara Gandararekin hitz egin duena. Y sabemos que, a ver, competimos con los top, ¿no? Y estamos ahí, de vez en cuando nos colamos, pero pienso que es porque el nivel de la tanda media es bastante alta. Entonces, a poco que falla alguien de la grande, de la tanda potente, pues damos ese pasito, ¿no? Siempre se puede colar alguno, ¿no? Ya lo ha hecho Astillero, San Juan, bueno, hay nivel, ¿no? Habiendo nivel, pues es fácil que te puedas colar ahí. ¿Qué hacer en esa tanda? Intentar disfrutarlo, agarrarse al primero que falle y, como hemos hecho en Cabo, pues aguantar a Kaiku todo lo posible y pegarnos a su popa. Pentsatutako gauza guzti horiek, Kareletik joan dira Ibon. Bai, 17 segundu galdu Hondarribiarekin, Urdaiberekin 13. Une honetan, denbora guztiak gurutzatuta, zelkapeneko azkena litzateke Tiran. Zer den, Zer esan behar diozuzuk Susoren lekuan jarrita ordezkari bezala zure patroiari? Zer esan behar diozuz? Animo eman da. Begira, Hondarribia joan nahi du Urdaibeik eusten dio, eusten dio lehenbiziko luzea. San Juanen datua hor duzue 5-8. Sartu esan dio Abonarritzek urkori. Onge da gaur. 4:57. Begira, Kaikuko Larruzkainek aurrekalariak arrona sartu eta atera egin behar izan du. Estriborretik ez jotzeko. Sortzira, Kaiku. Orain Urdaibaik zer egiten duen, Hondarribik errenta lortu du lehen luzean, orain izango du aukera behar bada Bermeok. Bai. Orain lortzen espadu zaila izango du. Bueno, Begira Tiran, ia hogeira Ibon. Zer den, azkena sailkapenean eta nioen, Hondarribia saiatu dela lehenbiziko luzean tirazoa jotzen, jodu, 5 segundo horretik ibili da, eta Urdaibai 2 segunduan ere ibili da, Orain aldatu egiten dira kontuak barrura. Oazen Hondarribiarekin, hor ari dira. 10 eskatu du patroia. Hondarribi, Urdaibai, 3 segundotan dira. Kaiku. Gaur ere, erapen handiagoarekin, 9 3 gaur ere 6. minuturako, banderako edo txanda irabazeko porrokatik, kanpo. Eta zein jarri behar dio aitzakiren batek Kaikuren denboraldiari? Plantilla mugatua, zelkapenean 3, hor dabil horrezko txandan, baina beste biak goitik. Eta erregular da, gainera. Kaiku plantilla mugatu horrekin, 3. lekuan, astea joan eta astea otorri, baina biabek momentuz beste maila batean daude. Orain segundu dana garrantzitsuak izango dira beste bat Hondarribiak, 4. Tiran asko galduta, 21 segundo. Suso Núñez, buenos días. Buenos días.
Ha empezado mal la regata, primer largo mucho tiempo perdido y de hecho, si tenemos en cuenta todos los tiempos, me parece que andáis últimos ahora mismo. Sí, bueno, estábamos con el peor tiempo, pero bueno, tampoco estábamos muy lejos de los que han terminado las tandas anteriores y a ver si aprovechamos un poquito mejor este largo de vuelta y conseguimos remontar algo. David decía antes de comentar esta regata que bueno, lo único que podían hacer con los gallos era pegarse a la popa del que fallase, ¿no? Sí, pero aquí no falla nadie. Bueno, el que se ve que se está quedando un poco rezagado es Kaiku, pero bueno, nos lleva más Kaiku a nosotros de lo que le lleva Hondarribia a ellos. O sea que nosotros la guerra iría con los que ya han terminado. De cara al campeonato de España, Tirán va a participar, ¿no? No, Tirán no va a asistir, ya renunció el día del campeonato gallego, que notificamos que no íbamos a ir, va a ser el tercer año consecutivo, no hay ayudas, no hay dietas, es un desplazamiento a Castrurdiales muy importante y también pues ha surgido la posibilidad de participar en Galicia en el trofeo Teresa Herrera y bueno, hace 10 años que no participamos, es una de las regatas más prestigiosas que hay en Galicia y vamos a estar allí. Pues suerte para Tirán. Venga, gracias. Azalpen garbia, suso bainezena. Bueno, Espainiko Federazioan pentsatu beharra dute. Espainiko txapelketaren etorkizuna horrela kolokan baitago. Lehen urtean txanda bakarra, aurrekoan San Pantaleon jarri zuten lanean, ligetatik kanpo dagoen elkartea. Hori da. Eta ea Euskaldunek nolako erabakia, badakigu Zierbena prest dagoela joateko, eta bueno, ikusiko da bihar, ea inskripzio horiekin zer gertatzen den. Emakumeentzat bestetik erabakita zuten 3.000 estropada jartzea, araudian. Eta noski, hori tarteko, gainetik Gipuzkoako ligako probak, puntuagarriak, akabo. Beti saltza, txapelketa horren inguruan. Bueno, hortxe, bien arteko diferentziak, hortxe darrai, 3-4 postera ere bai. Postera ere joan da. Biei meritua, orain Urdaibai egiten ari dena, alegia, bigarren lekuan 4 segundura eustea, oso izaten da gogorra, Kaiku 11 da, baina Kaiku San Juanen denbora hobetzen ari da 5 segundo bizkorrago, Alderantziz Tirán, Zierbenaren denboretan. Ea ba. Eta Urdaibai, hortxe, treneru batera. Ea orain, urrengo minutu terdian zer gertatzen den. Hemen olatua lagundu egingo die, nola bou Bizkaiari ala, Ama Guadalupekoari, ziabogako irtera. Lehen brankaz puskatu du, Hondarribiak puskatu du abantaila lortu. Datua lankideak Lekeitio aldetik, bere kasari nagusiko bigarren jardunaldia jokatu da bertan, Hondarroa nagusitu da gaur ere bai. Aupa ba Antiguako Ama. Hori da nagusitasuna kae ligan. Erabatekoa. Lekeition, itxaso zabalean. 4 segundu. Hondarribiak Urdaibairi. Lehen Ziabogan 3 ziren, Joaterakoan egin du hortartea. Orain, nahiko parekaturik, posterari goda maniobra aurretik. Ze zaila den Ziabogau, Barruko Ziabogau, kostau kolatu honekin. San Juanek 10-0 begira. Hondarribiak 9 eta 59. Irteran hori esek, 4 segundo. Lehen orain joan da, Hondarribia, lehenbiziko luze erdian. Kalez naztuta ere ibili dira, kalek aldatuta orain. 9 eta 59 Hondarribiak, Urdaibai 9 eta 54, Kaikuk 10-0 bat, San Juanek 10-0 egin du. Anda, Tirán! Tirán? Zumaia eta Porturen artean, Tirán. Minutu erdiko atzerapenarekin, eta Tirán 10 eta 22. Bueno, ea ba, 5 segundo. Hondarribik Urdaibairi. Hemen Kaiku. 14ko atzerapena du Kaikuk. San Juan baino 6 bizkorrago. Gaurko 3. tokian da. Ligako bere postuan Kaiku. Begira horrekalaria. Guazen Bizkaitara ontzira. Begira horrekalaria. Zein garbi ikusten dugun, beste aldera. Horti izartzen delako. Zorteko gara, nola rapatu dugun unea, Garbi. Eta hori komeni da gainera, treneroa martxan dagoenean. Ziabogan, geldirik dagoenean. Pedro Maria Bando, Kaiku, egunon? Bai, Bueno, badirudi errepikatzen dela asteburuko eta jardunaldiko bakoitzeko patroia, Kaiku 3. tokian. Bai, momentu hor pasetarrekin hor 5-6 segundotan, batez bigarren segundo hortxe gabiz, aurreko ikin nahiko urruen gabiz, eta batez lehengo 2 minututan ja 6-8 segundotan galtzen, hortia geratuko da kanpotik lehiatzeko. Oinen gure borroka hemen itxasabalean,
ia ze trebetasuna mantentzen garen, batez ere guain hirugarren luzean mantentzen bagara hor 6 segundo aldia horretan, nik uste mantenduko dugula baita postua. Eta hori gaurko estropadaren honetan lehen da biziko kalea egokitu zaizuela antza honena. Bueno, ez da, ikusi dugu estropagon egiten lehenengoa eta baita logran bere, bai, Cabo San Pedro, bai, Kabota San Pedro kanpoko balizaten oso ondo bila, eta baita emetik. Eta hoin, bueno, Hondarribi bairu ez daukala kale txarrik, eta, bueno, haztentzen da, uste dut hor borroka nahiko polita, bermeotarrekin. Kaikuk izena eman du, Espainiako txapelketan parte hartzeko, orain aurkari zain gaude denak, bihar bukatuko baita izena emateko pea, baina ez dakit, etorkizuna txapelketa horretakoa, ez dakit? Bueno, bai, gu momentuz, lehengon Euskal Herriko txapelketa joetu zenian, baietza eman genuen, eta, bueno, hor kontatu behar da gaino ginen urtsuatu zen, ez dakit euren asmoa zen den, baina, bueno, artitzenenako, holan, jakingo du zenbat bitxiko gara eta bizan. Sorterik onena, Kaikurentzat, eskerrik asko. Eskerrik asko. Maria Bando, goi mailako arraunlari izan dakoa, eta hitz bat izan du esaldi bat, Hondarribiarentzat, ez da, kale txarri. Bai. Normalean, irabazten dabiltzanak, kale txarretik ere, irabaz ez dakit bere mailaman egiten dute. Eta gaur ere elkarren gainean, eta meritu ikeragarria ematen diot, nozke Hondarribiari, baina Urdaibai egiten ari denari. 6 segundu atzetik ibili, askotan esaten du hor puzkatzen dela, segi. Eta hor, elkarren gainean kaleak eta ere, hor elkarren gainean dira, mugitzen ari dira. Zerbait emilariko dira. Hori da, begira, Kaikuk lehen hauxe egin du. Zikinari ez egiteko lehenbiziko kalean, Estriborrera joan, Urdaibai ere bai, denak Estriborrera eta Hondarribia. Metro bat gehiago gabe bere kaletik. Lan erditan Hondarribiak Urdaibairi 4, orain 3-4. Luze honetan ez du eten, orekatu du lehia hori Urdaibai. Orain Hondarribiak errenta hori kudeatu egin behar du bandera irabazteko. Eta azken luzeari diferentzia honekin ekingo baliote. Orain di zabali. Bai. Bestetik tiran, Astillero baino bizkorrago, Zumaia eta Zierbena baino motelago. Honek esan nahi du, Portugalete izan da azken aurrekoa momentuz Astillero, gero Zumaia, baina bate daki, non bukatuko duen tiranek. Gaurko egun tristea. Bai, ondo tristearen. Joseba Munarriz Estriborri eskatuz. Eta Kaiku, sailkapenean 3. gaur, San Juan baino 11 bizkorrago. Bai, norbaitek estropada ikusita pentsa lezake, Kaiku 3. da horretik, baino bere maila ematen, Orain, gaurko baldintzari txarrenak Euskotren Ligan izan ditugu, Ibon? Nire iritziz bai. Bai. Urak gora egin ala, itxas gora, 3 inguruan izango dugu, askotan gertatzen da, baldintzak osatzen ari da giroa, argi ziagoga. Hor ditugu. Ondo istutik hartu dute Hondarribiarrek. Ea irtera. 15 eta 12. Lehen hobeto atera da, Urdaibai, Urbildu egin dira pixka bat, irteeran zemarkatzen digun GPS-ak, Kaiku 3. 13. Segundo bat. Hondarribi eta Urdaibiren artean bat bakarri. Argi ba. Ara. Lekeitioko, Euskadiko txapelketa. Lehen ere hori egin du, segituen gainera torri zaio. Eta orain, 91 eskutik, kale aldatzeko, eta Hondarribia kondenatzeko nahi bada, Urdaibaik du, Bueno, gorkaran berri. Atzetik hor da tiran, 45 segunduko atzerapenarekin ari dira. Segun kaskarra gaur Galiziarrena. Eta Jaun Andreok, azken luzean, Hondarribia eta Urdaiberen artean, segundutxo bat, besterik ez, bat. Begira, orain, ze salto joduen Urdaibai. Hor, aidan, hor zikina izango da. Bi orain. Burua hotza behar da hor. Bihotza bero eta burua hotz. Kaikuk lan erditan 12 segunduko atzerapena zuen, da orain 13koa. Bestea gaina dabil. Zopa da hona egiten, Bizkaitarra. Orain segundu bat, Hondarribia lortu du.
Eta askotan dioguna Mikel, indarra bai, kontzentrazioa ere bai, patrontza ere bai, baina estrategia ere bai orain, Noiz jo, mutilak ikusi, audio momentua, hau ez, irakurri itxasoak noiz eskatzen duen, aldia noiz datorren, 1000 gauz. Segundu bat, 3, bat, gero 3, orain 2, hor dago tartea. Begira, Zabalik. Begira, Hondarribiak bere kaleari eusten dio, eta nik uste dut, Urdaibaik bere kaleari eusten dio, lehen Zumaia ikusi dugu, bukaeran, aukera izango du, nahi izan ezkero orduan erabakiko du Aranbarrik zer egin. Batera berriro. Hori da, eta alde horretatik, horti dator, Ama Guadalupekoaren kondena nola egite esateko, ezin du estriborrera jo. Urdaibaik bere kalea mantentzen duela. Ordamunarri. Estropada gaur ere. Eta tiran postu asko errekuperatzen ari da, Tiranek une honetan 7. tokia izango luke, Kabo Zierbena Zumaia Astillero eta Portu atzetik. Gaur baldintza hobeagoak azken txandan eta horretxe salbatuko du Tira. Hondarribia erritmo igota, Tiranek asko du eta jokoan, 4. postuan da, zelkapenea. Erritmo igota bai, baina diferentzia ez doa gora, Bat, 2, gehienez 3. 38, 39 pala, Gorka Aranberri, orain berzaitz, esan ez. Hemen Zarautzekin biak irabaziko zuten gainera, 2007an... Bai, Zarautzek irabazitako haundi hura, hemen izan zen Zumaian, eta antziren, bai. Urrezko segundua, begira, Hondarribiak... Harrapatu du! Bai. Harrapatu du, Amunarrizek bere taldearekin olatutxoren bat. Baina hau ez da erabaki oraindik, Ez da gutxiagorik ere. Metroa badaude. Bai, itxasoa ere bai, zerbait lagunduko die, nahikoa izango da bat zuluan sartzea. Eta besteak aldi harrapatzea, egore iraultzeko. Begira, Urdaibai gora. Bermeotarren nolako amaierak egin dituzten. Eta hauek ere sarritu dute. Aste honetan bertan, txapelketan, tira. Hau, zabali dugu. Barrura nio dio. Bai. Berrogei palan. Erasoa eskatzen du Aranberri. Ergometroan bezala. Errenta polita da, Ibon. Azken minutuan sartu da, ontzi bat. Bada. Berrogei palan. Atzure horrela xeugatu zuten, Hondarribia liderra! 7 garaipen orain artean 8. nahi du. Bermeo 3. Orain bai, begira Bermeo, orain estriborrera. Orain norabide aldatu dut, Josua. Nabarmena, barkatu Gorka Aranberri. 150 metro bakarri ditu, Begira, ze norabide aldaketa. Era bat aldatu du. Radikala, Zirte osarte orain, nabarmen. Baina, Zuluan, ez, 3. Handa Hondarribia aurretik. 0 kalean, nola, begira, argi. Argi olatu hori. Olatu hori behar bada. Argi. Lauko errenta du Hondarribiak, Hondarribia. Ama Guadalupekoa nagusi. 2. Urdaibai. Eta Bermeotarren atzetik, bere kaletik hor da, Kaiku orain. 19 eta 48 Hondarribiak, 20-2 Urdaibai. Bai Kaikuk, 18ko atzerapenarekin, Kaiku 3. 20-16. Begira, esportzuaren ostean lehertuta arraunlariak, Hondarribiaren 8. garaipena urten San Miguel Ligan, Ibon Gaztañazpi. Beste bat. Eta nola buelta eman, nola atera arantza, pasaden azteko arantza. Tiranek ere estropada eremua zeharkatu. Erabat zeharkatu. Eta itxuratu du, itxuratuko du emaitza Tiranek. Orantxe amaitu dute, 51 segundo. Tiran azkenean, 7. tokian. Itxuratu egin dute, Orio eta emaitza. Kaboren artean, azkenak ibili dira, pentsa. Bueno, Hondarribia nagusi eta orain 4 puntu sailkapen nagusian Hondarribiak Urdaibairi. Begira haizea, 10,8. Baina berriro esango dugu, lehen ere azpimarratu dugu baldintza hobeagoak. Haizea bai, baina lehen zikinagoa zegoen. Eta nabarmen, Eskotren Ligako lautreneruak jokatu dutenean, baita lehenbiziko txandakoak ere, hemen batez ere irterako gune honetan zikinagoa zegoen. 19 eta 58 Hondarribiaren garaipena, azken 4 urteetan, hemen Bizkaitarra nagusi,
Hondarribiak falta zuen hau, eta lortu du zorionak Hondarribiarrei. Frantxis González Etxabarri, zorionak. Eskerrik asko. Bai, ointxe bertan Mikelek esan berri du, falta zuen Hondarribiak bandera hemen lortu duela. Bueno, hau Liga, San Miguel Liga sortu zenetik, lehen ere baditugu hemengo bandera batzuk. Eta aurten Gipuzkoako txapelketak eta, Bai, Gipuzkoako txapelketa eta lehen Zumaiako herriak antolatzen zuen bandera ere. Beno, edo nolare, 8. bandera San Miguel Liga honetan, aurtengoan, 4 puntutxuko errenta Urdaibairekin, eta beste behin ere, azken txampa ikusgarria. Bueno, bai, ikusi dugu, diferentziak oso txikiak izan direla estropada guztian, eskerrak lehenengo luze ikusgarri egin dugula, abantaila hori lortuz eta gero lortu dugu bukaeraraino mantentzea. Aurreko asteburuko arantza atera alduzue? Bai, noski, genekien, han ez genula gure maila eman, edo ez dakigu baldintzen gatik, edo, baina hori aztota dago, lehengo astean Euskadiko txapelketa, eta asteburu honetan bi estropadak irabazi, 2 puntutxo gehiago. Txapelketak aipatuta, Espainiakoari begira jarrita da Hondarribia. Bai, ara ere joango gara, titula lortzeko asmoarekin, badakigu gure lan egin eskero hortxe biliko garela, badakigu beste gere arrauna egiten dutela, gogorra izango dela, baina aukerak izango ditugula. Beste garaipen bat Hondarribiak hau nola ospatzen da, gaur harrerarik edo berrian? Bai, normalean estropadak irabazten direnean harrera izaten dugu, 8 aldera, betiko portu aldean, egingo dugu gaur ere harrera. Nola erantzuten du jendeak? Bai, oso ondo, sumatzen dugu, jendearen berotasuna eta eskertzen da, benetan kalea dena jendez beteta eta kolore berdea nagusi delarik. Gozatu, Frantxis, besterik ezin dut esan, zorionak. Eskerrik asko. Zorionak bai, Hondarribiarrei gaur ere onena etzen kaletik, estropada bikain egin bai dute, Ibon. Bai, eta hautsi egin diete. Estropada ez dute puskatu, baina lehenbiziko luzean horixe lortu dute, gero Urdaibai gain gainera etorri zaienean, burua hotz mantendu dute, 2. ziagogan, eta, iruditzen zait, Urdaibai Hondarribia, Hondarribia Urdaibairen borroka horren beste atal bat ikusi dugula. Atzo 2 ontzien artean, 3 segundo eta 82 eunen, gaur 4 segundo, zer den, Espainiako txapelketa Zarautzko txapelketa. Zera, Lekeition. Eta Lekeition. Bai, baina azteko 3 banderak Hondarribira. Hondarribiara. Alde derra dago. Ikeragarria. Baina, Bermeotarrek ere 2. egin, horrela egin, edo urruti geratzea, diferentzia handi izaten. Zain, nuke gain gainean gandaudela, eta ligan oraindik ere, 4 puntuko abantaila, kakotxartean bakarrik duela Hondarribiak. Gaur beste pauso handi eman du beraz Hondarribiak, baina liga bizi-biziri dugu. Hor, zailkapena. Hondarribiak 19, Berrogeita 18-06. Urdaibai Laura, Kaiko 18ra, sendo, podium gainean. Regular. Bai. 4. San Juan, 5. San Pedro, beti gora San Pedro. 6. Orillo, 7. Tiran, larrua salbatu dute. Estropada ziren kaskarra eginda gero. 8. Kabo Galiziako txapeldun, aste hontan, Tiranen aurretik. Zierbena 9. 10. Zumaia, 11. Astillero, Kantabriako txapeldun ostegunean, eta nik uste hori gaur antzeman dutela, kalterako, jakina. Eta 12. Portugalete. Zumaiarrentzat ere, usta polita gaurkoa. Momentu batean bazirudien, txanda irabazteko ere izan behartzutela gaitasuna, baina estropadak luzea dira, 3 itsasmila. Zailkapenean, Hondarribiak 125 puntu ditu. Uztaila bukatu eta begira Hondarribiak 8 garaipen 125. Urdaibai 2 garaipen 121. 4 puntu. Oraindik asko falta da. Gaurkoa 11. izan da. Beste 8 estropada falta dira ligaren garailea erabakitzeko. Kaiku 3. 102. 4. Tiran. 5. San Juan, hori horekin berdinduta, bandera badu San Juanek beraz, postu bat aurretik. 7. Astillero, gero Kabo, Zierbena, San Pedro, Portugalete eta Zumaia. 2 hauen artean orain, 5 puntu. Isortz Zabala, Urdaibai, eguerdion. Bai, eguerdion. Berriz ere, 2. tokia zeuentzat, Bai, abonata gauz postu horretan, ez? Ondo, ni pentsateot ondo indugula. Atzo desgaste handiko estropada bat izen zen guretzako, bote astuna gara, ziaboga asko, atzo
bigarren posto auki gendun, baina arraunin egin barik, dana indarra eta arraunin egin barik, baina gaur, bueno, gitxienez, arpei emon dugu, arraunin hobeto ikusi dotaz, eta, bueno, ni pentsateo, hor azken momentu arte, hor arpeiz emoten egon gari zela. Bai, hori esan behar nizun gainera, azken luzean, azken metroetan, minutu terdiren faltan edola, gorkak agindua eman, eta beste behin ere estutu egin duzu, lastima bukaeran. Bai, hirugarren ziaboga oso ona emon dau gorkak, osea, bueno, traineru guzti, baina gorkak batez be, eta horri pini gara segundo batera, eta, bueno, usten genuen, ja remonta ingo gendula, baina Hondarribik oso ondo egiten dago arraunien, eta eure bebadakize arraunien egiten, eta, bueno, horrela erakutsi dabe. Eta 4 puntura handitu dute zeuegiko abantai hori. Bueno, atzera hube egon gara, puntu abantai gehiago euki dabe bai, eta, bueno, gu hor segidu behar dugu, aleginetan, ia egunen baten 4 puntu horrek kentzen dugu zen. Liga erdia joan zaigu, 11 jardunaldi, 8 falta dira, balantzea orain artekoa Urdaibairena, ona? Oso ona, ez? Guke maila oso ona emoten ari gara, daukagu zen baldintzekaz, horre arraunlariek aurten, eta bueno, aurreko urteetan be 4 abizenakaz sartu behar dire traineru barruan, Ropio, Kanterano, eta gu hor arazoak daukaguz, ez? Hor guretzat guk estropada jokatzen duguz handicap bategaz. Eta bueno, naiz eta handicap hori auki, hor gabiz estropada guztitan arpei emoten. Eta bueno, ni pentsatu balantze oso ona guretzako. Eskerrik asko Izortz eta sorte hon Espainiako txapelketa. Bai, eskerrik asko. Hori hurrengo asteburuan izango da Castron, eta orain banderra bila doa Amunarriz, gaur patroien zailkapenean Zurinagari 3 puntu eman dizkiote, Aranberriri 2, Alfonso Diazi 1 eta Aranberri 10 punturekin lidertzan da patroien zailkapenean. Eta zailkapen nagusian, horregaitik horiz, Amunarriz zailkapen nagusian. Hondarribia da hemen, jaun eta jabe zailkapen nagusian, eta irabazitako bandera kopuruari dagokionez, nabarmenago orain. Hortuzu Amunarriz, agintarien ontzian, eta Zumaiako herriaren 31. ikurriña dotorea. Men ikurriña gainera, ematen dute. Hondarribiara eramango dute. Beti dani. Zarrauten da bezala xemen ere bai. Hau astea, Hondarribiarren. Zeuk aipatu duzuna, 3 estropada bai 3 berdin duta, baina 3 aurretik. Eta 4 puntu zelkapenean, Miguel, baina oraindik begira ze estropatoki geratzen diren, Pentsa, Zarauzkoak, Castro, Portugaleten 3 estropada gertatzen dira, eta Hondarribikoa, etxean bertan. Hondarribikoa, Bermeokoa, eta Portugaleteko 3 horiek Zarauzko 2, Kale sosketa dirala, ez dirala, eta... Bazpare, alde hobe izaten daukitza, noski, baina momentuz koltsoi alastaria justukoa daukat Hondarribiarrek. Joseba Amunarriz pozik, denak agurtu eta berehala sartuko da Ama Guadalupekoa traineruan. 11 estropada jokatu ligan eta 8 irabazi dituzte. Eta azken urte hauetan, bizkaitarrek hemen izan duten nagusitasuna ere, hautsi dute ba. Urdaibai, 2010 da 2011an, 12an da 13an kaiku, gero Zumaia falta izan da, berriro etorri denean San Migueli gara. 2009an hemen ikeragarrizko enbata edo karrera ere bai. Eta gaur ere lehen aipatu dugu, 7 aldaketa eginda. Rotazioekin jarraitzen du, Orbañanosek, eta gaur ere funtzionatu egin du taldeak. Hor da. Ikurriña ontzian dute, ea arraun hori egora. Hondarribiak Garaile Zumaia. Gora arraunak mutilak. Bueno, entrenatua daude arraunak. Baina hobetu beharra badukate. Begira balantza dauntziak, Hala ere esango du Orbañanosek. Nahiago diat, estropada jokoan dela dana batera egitea, ez? Bai noski. Zorionak Hondarribiarrei, garaipen ederra lortu dute eta gaur hemen lidertza sendotu egin dute eta
Azken tokian direnak ere, nik uste dut gaur, atzo baino alaixiago izango direla. Etxaniz jauna zer dioen zara? Bai, hemen gaude berarekin, eta nahiko pozik ikusten dut nik, ezta? Egunon? Bai, oso pozik izango dugu, ez? Azken tokian ez, azken aurrekoan ez da ere, gaurkoan azken 3. izan zaete, eta beraz, beste 2 puntutxu Portugaleteri. Hori da, hori guretzak garaipen bat azkenean, ez? Azkena ez izatia daia garaipen bat, eta bueno, bi atzetik guztia, gure burruka partikular hortan, nik uste dut, gaur ja, 5 puntua 5 estropan faltan, ez 5 puntua 6 estropan faltan, gure esku daula esan lehike, ez, gauza. Eta gaurkoan gainera, lehendabiziko txanda horretan, lehendabiziko bi luzeetan, hor ikusi gu Zumaia punta-punta. Bai, nik uste dut kriston ilusioa zaukela etxean maila emateko, eta nik uste dut oso estropa borobila induela, ikusi dut nola ibiligan bolara batean, geuk ez gendun sinisten, baina, bueno, gero poitin duela ematen du, ez da harritzeko ere, baina, bueno, oso gustu indako estropakin eta indako lanakin. Patxi Plantesekin hitz egin dugu estropadase horretik, eta berak aipatu du hitz bat niri asko gustatzen zaiana, ausart. Nola? Ausart. Bai, hori da, guriak hori da, haue lotzagabe batzu dira, ez? Azkenean, dakaun plantillakin ikusten dut gabiltzan tokian, gabiltzan bezala ibiltzia, ez dakit, txalo garraia la motella egiten edian lana, ez dira bera momentu batean eroitzen, eta nik uste zuzendaritzatik oso harro gaudela dakaun kuadrillakin. Gaurko estropada bakarrik ez, atzo ere beste bat antolatu zenuten, nik uste dut azte bukaera nekagarria izango zela zegoentzat. Bai, uste, iteko garaia iritsi zaigula, ez? Atzore beste estropa, ARC-bikoa, handigaren izan genuen, gure mutil koskorrak, izango dut. Kriston estropa intzuen baitare, eta bueno, nik uste da asteburu politia indeula, eta 8 puntokin etorri eta 5 jutia, ona. Eskerrik asko segi gozatzen, Angel. Hori da, aprobetxatuko egun hauetan bolondrez gisa lanien jardundianak estropa hauek antolatzen, esker bat bialtzeko hemendikan horiei. Merezi dute eta, eskerrik asko. Bale, zuei, eskerrik asko. Etxaniz jauna, esker honez, noski, horrelako estropada bat antolatzeko beti komeri asko izaten dira eta herri guztietan. Patroin zailkapena gogoratu Gorka Aranberri 10 punturekin hor dela goigoian, orantxe, elastikoa ipinita, eta 10 puntu Aranberrik, Unai Osak 9, 8 gero Alfonso Díaz. Oso estropada berezia, Zumaian hemen jokatutako egun Gaztainazpi, eta era guztietako estropadetan Hondarribia banderak pilatzen ari da. Baina, beti hor inguruan oso hurbil Bermeotarrak. Hori da, lehen ere esan dugu, aste honetan 3 estropada, 3 bai, Hondarribiak, baina 60.000 izan ziren Euskadiko txapelketan, atzo 382, gaur lau, nik lehen esan dudana, piontzi hauen arteko borrokaren, beste zera bat, beste atal bat ikusi dugu. Gero beko borrokare aipatuko nuke, nola, Zumaiak dagoeneko gauza bat lortu du. Estropada gutxiago puntua daude, beraz, estropada guztietan erronka zaila da Portugaleteri aurre hartzen badio, hori nahikoa du, gaur egun hori nahikoa du. Hori da, eta, bueno, beste... Portugaleteren alde, esan behar da, daukan errenta kudeatzea ere. Bai, egoera nahiago, askoz ere, baina tendentzia Zumaiarrena beti gorakoa da, eta Portun kezka puntu hori izango dute. Azkeneko 4 estropadak aurretik, eta nola gainera, estropada erdian, zierbena, kabo eta bezalako taldeen aurretik iluia Zumaia, gero ikusten da, kuadrilla horretan horrela da, indar pixkate falta dela, eta hori antzeman egiten da, era nola bukatzen den, eta gero, azkenik aipatu nahiko nuke, San Pedroren, 5. lekua, kalea kale, eta gaurko, 10. lekuan jarritzen du, zelkapenean, baina 5. da, gaurko zelkapenean, eta hori ere, aipatzeko moduko iruditzen zaik. Ederkiba, emakumeetan, erraldoiaren pausua eman du San Joanek, Euskal Tren Liga irabazteko, ez dago erabakita, 2 falta dira zarautzen, eta hori 15 egun barru izango da. Hurrengo asteburuan, larumatean, KE Ligako erregearen etxean izango da estropada. Ondarroan, larumat arratsaldean han izango gara, 5etatik aurrera, emakumeak, Gipuzkoako ligakoak lehenengoz, eta gero KE Ligako estropada interesgarria, igandean Espainiako txapelketa, ea zer gertatzen den bulegoetan, inskripzioak eta tarteko, baina abuztua, hementxe dugu ate joka Ibon, oso estropada mamitsua ditugu abuztuan, gero iraila etorriko da. Hori da, beste kontua da, gaur 11. jardunaldia egin dela, dagoeneko, liga erdia, pasada,
denboraldi erdia ere bai, eta bueno, hemendik aurrera geratzen zaigu abuztu osoa, iraila osoa, banderarik preziatuenak, ligako garaipen hori alde batera utzita, bueno, banderarik preziatuenak, Espainiko txapelketa, bera, Zarauzkoa, Kontxa zeresanik ez, eta pixka bat, gehienak dagoeneko, liga utzi gabe, bai, ligako helburuak eta utzi gabe, eta helburu puntualak Zarauzkoa eta utzi gabe, baina ja, prestaketak, liga urrutitxo daudenentzat, hori da, dagoeneko, aurrera begira, irailera begira, edo Zarauzko estropadari begira. Ederki, bueno, Sara Gandararen azken hausnarketare behar dugu, aurrera Sara. Bueno, ordezkaren armaia honetan, batzuk posik ikusi ditugu, Francis González Etxabarri bat esate baterako, edo Xabier Arraraz bat San Juanen garaipena tarteko, eta Portugaleteko ordezkariak eta presidentea, etxita, egia esango dizuet, etxita ikusi ditugu, izan ere azken bolada honetan lortzen ari diren emaitzak ez dira bat ere lagungarriak, eta hortxe borrokan segitzen dute jarrilerakoek zumaiakoekin. Esan duzu San Juan nagusi inesketan, Hondarribia nagusi mutiletan, KAE bat ligan Ondarroa jaun eta jabe beste behin ere gaur lekeitxion, eta KAE biligan, ez ustea, Arkote nagusitu da, Oiartzunen aurretik, edo nolare eta zeuek ondo aipatu bezala. Datorren asteukaeran KAE bat liga katxeena du, Espainiako txapelketa jokatuko delako igandean, eta larun batean ere, gurekin bat egiteko gonbita luzatu nahi diegu geure ikusentzulei, izan ere, KAE bat liga, eta Gipuzkoako liga izango duzue ikusgai bertan, eta beraz, gustuko baduzue, gu antxe izango gara, zintzo-zintzo. Ederki bagoaz, Ibon, indarrak hartu, abuztuari begira, eta Ondarroan urrengo itzordua larun batean. Hori da, arexe begiratzen ari zen, Ondarrura, txinparta berezia duen herria, istripua izan zuten, KAE bat liga ere, liga txikiagoa izanagatik, oso interesgarria, arraunzalearentzat itxasuan, eta, bueno, gogo zara joateko. Ederki bagoaz, eskerrik asko, eta ondo segi, gozatu, kirolaz eta bizitzaz. Mila esker.